Alright, this is original rubber dubber coming from Boranya in Burlanda, Rolanda, and this is all. Yaman, Rastafari. Listen to this tune and enjoy it. Norko te daki virus honen jatorria, sistemaren espekulazio gutxalda, jendea urduria jenetxetik ateratzean, hartalde babezala zaindarien mesedetan, ze panorama que yo no quiero fama, a toda la peña yo le digo calma, merkatu ze farmazit irudite apokalipsia, ongietorri paper higienikoaren krisira, polizia eta militarrak atera dira, zoritxarra duten bizilagunak isutzera, eta bitartean etxan sarturik, ez dugu zer egiteko oberik. Etxea gelditu, denak etxera, gure zaitez atera, denak etxera, etxea gelditu, denak etxera, gure zaitez atera. Alright, you have to stay home, you must stay home, listen to this. Imposatu egin diguten beldur globala, kriso justifikatzeko erabili duten plana. Virusak tapatu ditzen monarkiaren lana. Alarma egoera honen edabe bakarrak, elkartasuna zaintza eta soinu zatarrak. Batu ditzagun letrak, melodiak elkarlanaz, musikak arindu dezan egunotako zama. Denak etxera, etxera peditu. Bazirudien broma, virus bate jartzea munduan kazora, Europara torrita itxizuten erroma, orain guztik etxean galtzen dugu denbora. Egun konturatzen zara zer den baliotxua, askotan eko naizkor, askotan itxua, zeintuk diren ondoan behar ditudana kalera tera zindeta burua milakana. Pare bat egun ta orain dikeratzen direnak, ez da zer entzuten ez zoiuk esirenak, orain txoriek etzen herriari isiltasuna, ez diegu inoiz entzun pentsasen asuna, lastunak sesioetan egia ziren orduan, esatean ez zitzaidan burutik pasa, tasa jarrita berri zinturoiak estuak, langilek asearen zat, nurriak eskasak. Denak etxera, etxera peditu,